Hona hemen liburu bat, bitxia, bitxietan. Jakintza liburu bat da, baina gauza asko zere, gehiago ere bai. Nire ahotsa du izena, eta Madrildar Narbal argitaletxeak publikatua. Liburu honetan, ahotsa alderdi askotatik, alderdi guztietatik aztertzen da. Eta honetarako hasten da abia puntutik, hasieratik. Zein da hasiera? Ba, jaiotzen garenean, aur txikia garenean, gure ahotsaren lehenengo espresio hori, garrasia eta garrasiaren modulazioa eta hortik abiatuta joaten gara ikusten nola umeak kontzientzia hartzen duen ahotsarena, ahotsaren eta esanaiaren arteko loturarena, bai? Jakintza eta fonologiara nola hurbiltzen den, eta nola ba, behin ikasita ba, hotsak esan nahia duela ba, gaieta, oso ongi, bai, komunikaziora pasatzen da, eta komunikazio horretan, ba, bueno, hizkuntzalaritza orokorreko gai guztiak ikutzen ditu edo ikutu daitezke, ez da, irakasle edo bitartekariaren arabera. Eta hortxe daukagu, ba, bueno, ikusten dezuten bezala, hizketaren kontzientzia, ahotsaren modulazioaren eta tonuaren eta abarren ezaguera, bai? Errepresentazio ezberdinak, elbiaren hotsa, zaldiaren trostarena, bai, ikusten dezute. Eta hor, poliki-poliki joaten gara, bai, semantika, pragmatika, literaturara hurbiltzen, ez da? En literaturan gaude, bai, literatura ipuinak, bai? Eta baita ere, momentu batean, identitatera, eta identitatea den neurrian, psikologia eta soziologiara, ez da? Ba, batzuen ahotsa mea da, beste batzuen alodia, batzuk, ba, juitze egite dute, bizatzuko zen, eta horrek nortasunarekin lotutako gaiak direla adierazten digu, ez da? Eta baita ere, ba, bueno, ba, komunikazio horretan, bai? Ba, ze, maitasun, aldarrikapen, ze gertatzen da, ba, ikusten ez dute. Badoa garatzen, eta garatzen du, identitateraino, ez da? Baloretaraino, esateraino, bueno, nire ahotsa ni naiz, ez da? Ni neu, eta esan ditzazke gauza edarrak, zein gauza zakarrak, ez da? Hobe, edarrak esate aukean. Eta nire ahotsa, da, gizartean, daukadan leku aldarrikatzeko tresna eraginkor bat, bai? Eta hori sartzen gara, ba, etika, giz eskubideak, ez, elkarbanatzean, eta baita ere jakina, protagonista neskatoa den, ez da kasualidadea, ba, emakumearen eta feminismoaren zera bat, ez, agerpen bat. Eta agerpen horretan, feministak diren aldarrikapen horietan eragitea. Ahotsazu zeuzara eta ozen ditzegin ezazu. Bai? Oso liburu interesantea. Bitxia. Nire bizitzan ez nuen sekule ikusi. Ahotsa gaizuen liburu bat. Eta zuek? Sasoiko barazkiak. Jakintza liburu bat da. Aur txikiei zuzenduta, ez dakiz 6 urtera arte. 7. Bueno, gero badakigu ez dago ladinik, ez da, baina bueno. Sasoiko barazkia badauko beste liburutxo bat, elkarrekin editatu direnak direla Sasoiko frutak. Biak funtzionatzen dute zoragarri ondo. Harrituta gauz benetan edukintabuen exituarekin. Ume pilo bat gustau jaki. Planteamendua oso erresa da, bai? Proposatzen duena da, barazki bakoitzak azaltzen dutzu landarea zelakoa da, lora, zelan egiten duen lora, eta azalpen txikitxo bat, bai? Landarena eta gero fruitua, ez da? Ze izena. Orduan, datuak ematen ditu oso zehatzak, oso sakonak, bueno, ez, hitz egin ahalko ziren iderren inguruan, gauza gehiago, baina bueno, esaten du, ba, datutxo pare bat ematen ditu, eta gero hiztegia lantzeko oso aberasgarria izan alda, baita ere. Bale? Badauka oso jostagarria dan ataltxo bat, eta badauzkela altzetakoak, ez? Altzetako pestainatxuak, ez da? Eta hor barruan badago frutuaren edo barazkiaren barrukaldea ikusten. Da?
Orduan, irakurriko dutzuet, bai? Adibidez, iderren kasua, esaten dugu. Ilarrak lekaren barnean eskutatzen dira. Egozio horretik, ilarrak aletu egin behar dira. Aletu, ez da? Izen alda iztegia berazteko hitz aproposa. Asagorria. Asagorria baloio bezain biribila da, baina askoz ere pixutsuagoa da. Asaren hostoak estu daude elkarren kontra. Bai, eta horrela liburu guztia. Orburuaren lorea oso polita da, lore sortak egiteko erabiltzen da. Orburuaren hostoen azpian bihotz zamurra eskutatzen da. Ez da? Eta, bueno, ba horrela. Guk zelan jolasten dugun liburu honekin? Barazkiekin edo zein frutekin, ba, azaldu edo irakurri barazkia, eta esan adibidez, orburua, ze koloretakoa da barrutik? Ba, batzuk berdea, beste batzuk rosa, beste batzuk zuria, bai? Adibidez, zanahoria, ze koloretakoa da barrutik? Ba, de laranja, ez da? Da, jolastu aldozu esatera, marroia, berdea, ez, laranja. Bueno, benetan, dinotzuet, pillo bat disfrutatu dugula liburu honekin. Espero dut zuek ere gusto sartzea. Kaixo, mikro naiz. Honela deitzen da Luka Nobelek idatzitako jakintza liburua. Kaixo, mikro naiz. Ta mikro zergatik ba? Mikrobioei buruz ari delako. Zer dira mikrobioak? Mikroskopio bereziekin, mikroskopio elektronikoekin soilik ikus daitezken izaki horiek. Bere baitan biltzen dira izaki mota asko, bertan azaltzen zaigu, biltzen dira virusak, bakterioak, protozooak eta legamia batzuk ere bai. Baina inporta diguna da, bai, mikrobioak nola dauden azalduta liburu honetan. Izan ere, liburu hau divulgazio bilduma baten bat da, ale bat. Gehiago daudelako. Eta guztietan ere ezaugarria berbera da. Azalpenak emateko atal ugari, infografia eta testoen arteko kombinaketa, eta bukaeran glosario bat, zeinetan azaltzen diran termino jakingarri esanguratsuak bereziki azalduta. Ba, irakurleak sakondu dezan. Esan dut, bilduma bada. Hain zuzen ere, euskeraz 5 liburu argitaratu dira Luka Nobeliren bilduma honetatik. Jatorriz 7 izanik ez dago gaizki. Mikro bezalaxe dago beste bat, kaixo robot naiz, kaixo zero naiz, hirugarrena kaixo gea naiz, eta laugarren deituko dieguna, edo barkatu, bosgarren deituko dieguna, kaixo ilargia naiz. Denera, 5 dira. Bakoitzak izenburua garbi jartzen du, zertaz diharduen. Robot, ba hori ba, robotika eta makina, mekanikaren historia bat. Makina, mugimendu autonomoko makinen historia bat egiten du, eta robotetan zentratzen da. Zero aldiz, matematikaren historiaren ingurukoa da, kaixo zero naiz, oso liburu interesantea, zero kontzeptu abstraktu bezala, noiz eta nola sortu zen, eta ez hori bakarrik, zero baino lehen, mediterranear kultura nola garatu zen ere azaltzen duena. Nola baitere hibrido bada, historia liburu bat da, mediterraneako zibilizazioena batik bat, eta aldi berean matematika liburu bat da. Divulgazioa bi alorroietan. Antzeko zerbait esan genezake kaixo gea naiz. Kaixo gea naiz liburu ere, printzipioz gea gure planetaren inguruan ari da. Baina ez soilik geologia edo geologia alorretik, ez bereziki bizitzaren historia kontatzen digu. Hasiera-hasieratik, orain dela 3.000 milioi urte pasatxotikan gaur egun arte egindako ibilbidea. Beti bezala ikuspuntu antropozentriko batekin. Eta kaixo ilargia naiz, hain zuzen ere da,
gaixogea naizen jarraipen bat nere ustez. Zeren ilargiak gure planetari lurrari eman dizkion bizitzarako baldintzez ari da. Jakina, ikuspuntu geologikoa zain. Kaixo, mikro naiz. Bat bi iru mugitu eskeletoa. Bueno, ba, jakintza liburu bat da, eta liburu honek dekon berezitasuna da, narratiba erabiltzen duela, kontakizunaren bitartez, ba, jakintza batzuk emoteko, edo kasu honetan, ba, eskeletoaren inguruan hitz egiteko. Bai? Gaur egun gero eta material gehiago daukagu, ba, hori, estiloa erabiltzen duena jakintza liburuen artean. Niri pilo bat interesatzen jate familia honetako liburuak, zergaitik. Ba, eskaintzen dutena da, hori, irakurketa atzegin baten bitartez, narratibaren bitartez, datua jasotzea. Orduan, dano dakigu, dauden umea asko, asko eskertzen dutela, datu zientifikoak, eta horretan, plazerra sentitzen dabena, ez? Danien oso datu esanguratsuak edo garrantzitsuak direna, no da, fidagarriak direna. Nean, ez da, horrekin bat egiten dute. Bueno, badaude irakurle batzuk horrekin konektatzen dutela, eta badaude beste batzuk honekin, formula honekin konektatzen dutena. Eta da hori, narratibaren bitartez, ba, jasotzea, ez da? Ez dago fikziorik, ez dago, ez da, kontakizun bat. Liburu honetan, bueno, gauza bitxia kontatzen dituzte, ez? Ba, zeintzuk animalidekien zurrak, zeintzuk ez, zergaitik, zelan mugitzen garen, bueno, laguntzen dizkio baita ere irakurleari asko irudia nire ustez, bai? Testu laburtsuak dira, orduan naiz eta ez izan oso irakurlea bila edo gustuko ez eukin hor test, bueno, ba, testu gitxi danez, ba, irudiak oso atzeginak dira eta denbora guztian ikusten da barruko hori bai zurrak, ez da? Bueno, orduan hor jolasa dago, informazioa ematen dute, ba, esaten dute, ez, azurretan askotan topatu aldugula informazioa gure arbasoetatik, eta animalien, bueno, horregaitik adibidez dakigu, zubeak lehen hankak zituela. Pua, eta horrekin umean, bua, bua, ez dakiz animali ez dauka zurrik, eta zubeak dauzka hankak. Ba, disurrutatzen dabe asko. Nik uste dala liburu bat, norberak irakurri alduena, eta baina baita ere osen irakurri aldana, ez da? Askotan nahi izaten dugu literatura gelan edo eskolan uztartzea hainbat esparrutan, ez da? Ba, musikarekin, bai? Eta kasu honetan, nik uste dut, heziketa fisiko irakasleak erabili alduela liburu hau lanketa poli-poli bat egiteko. Bai? Seguruenik, bueno, badagola heziketa fisikoaren barruan, ba, alde teoriko bat, ez? Azaltze atokatzen dana. Eta liburu hau oso-oso atsegina da, ba, ezurra, zelan antolatzen diran baitaren gure gorputzean, hiztegia lantzeko, ezur mota desberdinak, zeintzu die batzu diela palak, beste batzu bore bilagoak, bai? Eskuak, bai? Eta ikusten duzu ez marrazkiak oso, oso, oso atzeginak direla, bai? Bueno, ba, hau ze da, liburu honek eskaini aldo eskuna, ez da? Zergaitik eta nun dauden kolokatuta azurrak, beste organo batzu protegitzeko, bueno, interesgarria da, ez? Posible izango litzeke baita ere, liburu honen tiratuta, taiertxo bat egitea, panel batzuk sortzea, eskema batzuk egitea. Niri asko interesatzen jate, eskemaren hitza urten dela, asko interesatzen jate, holako liburuak ikustea, gero, norberak, azkenean, bizigara mundu bizual baten, ez da? Eta oso aberasgarri zera ikustea pertsona batek zelan lantzen duen alde bizuala, zelan
testua irudikatu egiten duen, ezta? Eta orduan honek, ba hori, panelak sortzeko, norberan bere lanak egiteko, PowerPointak egiten toketan danean, haitzen duztezue, ba, hemen dago elikatzen duena, ez? Zelan horria, horri bat zelan antolatu, zelan egin irakurlea, irudia irakurtzeko gaitasun hori. Eta hori, irudi eta liburu asko ikusita elikatu egiten. Eta gero, jolen, ba, zoazenean, zeo zer montatzen, zuretzat egin behar duzula eskema bat, egin behar duzula irudiez beteriko azalpen bat, ba, holako liburuak asko laguntzen dutela, uste dut. Bueno, espero dut zuentzako erabilgarria izatea, eta igual eziketa fisikoan irakasleak animatzen baldin bazarie, literatura hor sartzen zuen eskoletan, zuen klasetan, ba, bukasko eskertuko denuke. Vicent Antonia Mogel. Euskal literaturak bere mugarriak ditu, literatura guztia bezala. Eta horietako interesanteena, edo gutxienez, aipagarrienetako bat, Vicent Antonia Mogel du. Vicent Antonia Mogel, 19. mendean bizi izan zen euskal idazlea da. Obra aurrekoa, liburu bat bakarrik idatzi zuen. Baina liburu hura ezinbesteko izan zen euskal aur literatura abiatzeko. Liburu honetan, Jolanda Arrietak idatzitako liburu honetan, eta Enrique Morentek ilustratutako liburu honetan, aurkituko dugu bere haurtzaro guztia eta liburua idatzi zuen arteko bizitza. Ikusten dezuten bezala irudia handiak eta testo gutxiko liburu bada. Helburua da, seguramente, galderak sortzea, erantzunak ematea baino gehiago. Eta honegatik, eskatzen dio bitartekariari azti ibiltzea eta aldez aurretik Vicent Antonia Mogel norzan jakin eta bere ipuin onak liburua zertaz doan